Ondo da, algebran sakontzen jarraituko dugu. Ikusi dugu da aurreko bideoan, hizkuntza algebraikoa dela letras eta zenbakiz osaturiko adierazpenak, bai? Tutorial honetan monomioak eta polinomioak ikusiko ditugu. Hauek letras eta zenbakiz osaturiko adierazpenak dira. Eta ikusiko dugu beraien artean, letra eta zenbakien artean nola eragiten den. Goazen apurka-apurkoa. Orduan, monomio bat zer den ikusiko dugu lehenengo. Zenbakien eta letren arteko biderketei monomio deritzagu. Hemengo hause, monomio bat litzateke, bai, zenbakiak eta letrak elkarren artean biderkatzen ditugulako, bai, -5, a, x ber b, bai, beraien artean ikurrik ez daukagunean biderkatzen daudela suposatzen dugu. Hause beraz, monomio bat izango litzateke. Monomio honetan, -5 koefizientea litzateke, bai? Monomio honen koefizientea -5 litzateke. Hau da, zenbakizko zatia. Eta ax ber b berriz letrazko atala edo zatia izango litzateke, bai? Letraz osaturiko atala monomio honetan. Eta monomio honek konkretuke 3. maila izango luke. Izan ere, maila jakiteko dauden letrak aztertu behar ditugu kasu honetan, a, bider x edo x ber b daukagu beraz, 1, 2, 3. mailako monomio bat litzateke. Eta polinomio bat zer da? Polinomioa zenbait monomioren batuketa edo kenketa adierazia da. Bai? Orduan, hemen ikusiko dugu adibide honetan, kasu honetan, a ber b ken b ab gehi b ber b, hause polinomio bat litzateke, segaitik. Fijatzen bazarete, a ber b monomio bat litzateke, -b b biderkatzen daudena guzti hauek beste monomio bat, eta hause beste monomio bat. Hainbat monomioren arteko batuketak eta kenketak polinomioak dira, bale? Kasu honetan, fijatzen bazarete, polinomio honen maila, jakiteko zein den, monomioen artean mailarik altuena izango litzateke. Kasu honetan, lehenengo monomio honetan, a ber b, 2. mailako litzateke ez, a bidera daukagulako, hemen b a b, a bider b, bi letra biderkatzen, 2. mailako litzateke, b ber b ere 2. mailakoa beraz, kasu honetan, polinomio honen mailarik altuena bidenez, 2. mailako polinomioa da. Beste honetan aldiz, x ber 3 gehi 5 x ber b, ken x gehi 7, fijatzen bagara monomio guzti hauen artean, mailarik altuena lehenengo hause litzateke, x ber 3, alegia 3. mailako polinomio bat litzateke. Ondo da. Hau ikusita, goazen aztertzera monomioen arteko batuketak kenketak nola egiten diren. Baina, lehenago, monomio antzekoak zer diren jakin behar dugu. Hau da, letrazko atal berdina dutenak dira. Letra berdinak eta berretzaile berdinak dituztenak. Adibidez, x ber b eta bx ber b monomio antzekoak dira, bai, beraien letrazko atala berdina da. Hemen x ber b daukat, eta honen letrazko atala ere x ber b da. Gero ikusiko dugu zertarako alio dugun honek. Edo, lau x ber b i eta 5 eren x ber b i letrazko atalak hemen ere berdinak direnez, hauek monomio antzekoak dira. Beste hau berriz, 2x ber b i eta 5x i hauek ez dira monomio antzekoak, bai? Izan ere, letrazko atal hau eta hau ezberdinak dira. Orduan, hau zertarako jakin behar dugu, monomioak antzekoak direnean bakarrik batu edo kendu daitezkelako. Antzekoak ez direnean, eragiketa adierazita utzi behar da. Bale. Orduan bakarrik batuko ditugu monomioak antzekoak direnean. Bestela, dauden moduan geratuko lirateke. Eta batuketa edo kenketa egitean, koefizienteak batuko dira eta letrazko atala berdin utziko da. Adibidetxo batekin, hobetu lertuko dugu. Adibidez, 2x gehi 3x. Bi monomio hauen artean, ikusten dugu letrazko atala berdina dela. Beraz, batuketa egin daiteke. Eta esaten digutena da, koefizienteak zenbakiak batzen direla eta letrazko zatia usten dugula berdin. Kasu honetan, koefizienteak dira 2 gehi 3, beraz honek emango likuke 5 eta letrazko zatia x berdin utziko genuke. Beste adibidetxo bat.
5x berbi ken 2x berbi. Kasu honetan ere, letrasko zatiak x berbi eta x berbi direnez, eragiketa kenketa kasu honetan egin dezakegu. Orduan, koefizienteen arteko eragiketa egiten da eta letrasko zatia berdin uzten da. Orduan, 5 ken 2, 3 eta letrasko zatia x berbi. Erreza ez? Goazen beste batzekin. 8 i berbi ken 2 i berbi gehi i berbi. Letrasko zati guztiak, hiru monomioen letrasko zati guztiak berdina dira. Beraz, koefizienten arteko eragiketa egin dezakegu, 8 ken 2 eta hemen ez dagoenean zenbakirik suposatzen dugu bat dagoela biderkatzen, beraz, 8 ken 2, 6 gehi bat, 7, beraz 7 eta letrasko zatia i berbi. Bale, azkenengo bat. 8 a berbi ken 2 a berbi gehi 5. Lehenengo bi monomio hauen artean letrasko zatia berdina da. Baina hauze, azkenengo honek ez dauka letrasko zatirik, beraz, honekin ezingo dugu eragiketarik egin, bai? Utziko dugu dagoen moduan. Baina 8 a berbi ken 2 a berbi, zenbakien artean 8 ken 2 egin dezakegu, beraz, hau da 6, 6 a berbi geratuko litzaguke, eta gero gehi 5 ezin dugula eragin ez direlako antzekoak. Bueno, bauze izango litzateke monomioen batuketa kenketak egiteko modua. Orain, aztertuko ditugu monomioen arteko biderketa zatiketak nola egiten diren. Kasu honetan, zenbakiak zenbakiekin eta letrak letrekin biderkatu edo zatituko ditugu. Beraz, monomioen letrasko atalak ezberdinak izan daitezke, bai? Bale, orduan, adibide batzuekin hobetu ulertuko dugu. Demagun, biderketa adibide batzuk. 8 x berriru bider 2x berbi. Bale. Letrasko zatiak ezberdinak dira, baina biderketetan ez digu inporta. Esaten digutena da, zenbakiak zenbakiekin biderkatzen ditugula eta letrak letrekin. Bai, orduan. 8 bider 2, zenbakiak zenbakiekin, 16 litzateke, eta x berriru bider x berbi nola egiten da. Gogoratzen zarete berreketen propietateak biderketa batean, zer egiten zen? Berrekizuna x berdina da, ez? Bietan. Orduan, berretzaien artean zer egiten da biderketa genuenean? Berretzaileak batu beraz 3 gehi 2, 5. Hau litzateke orduan, x ber 5. Bai? Berrekizuna berdina denez, x hor jartzen dugu, eta biderketa denean berretzaileak batu 3 gehi 2, 5. Beraz, 16x ber 5. Beste adibidetxo bat. -3 i ber lau, bider lau i ber 2. Zenbakiak zenbakiekin eta letra letrekin biderkatzen dira. Beraz, -3 bider lau, -12 ez? 3 bider lau 12, eta bat negatiboa denez, -12. Eta orain, i ber lau bider i ber 2, biderkatzen daudenez, berrekizuna berdina da, ez? I, eta berretzaileak biderkatzen daudenean egiten da, batu lau gehi 2, 6, beraz, i ber 6. Bale, beste bat. Kasu honetan, zatikiak agertzen dira. Erdia i ber lau, bider 3 i ber 2, bale, berdin, zenbakiak zenbakiekin, letra letrekin, baina kasu honetan zenbakiak dira zatikiak, eta badakigu zatikiak biderkatzen, bai? Nola biderkatzen da erdia bider 3? Zatikien biderketa egiten da goikorekin eta bekoa bekoarekin. Beraz, bat bider 3 egongo litzateke goian, eta 2 bider 8 16 behan. Beraz, 3 16-ren. Eta orain letrak, i ber lau bider i ber 2, bada i ber lau gehi 2, 6. I ber 6. Bale. Eta azkenengo bat. 5 i ber lau bider 2 i. Zenbakiak zenbakiekin, 5 bider 2, 10. Eta i ber lau bider i, ez dagoenean berretzailerik, suposatzen dugu, goratzen bazarete, dagoela batekoa, bai. Beraz, i ber lau bider i, da i ber lau gehi bat, i ber 5. Bai, lau gehi hone, suposatzen diogu honi, bat daukala hemen gainean. Bale, hauxe biderketak. Goazen orain zatiketak ikustera. 12 i ber lau, zati 3 i ber 2. Berdin, zenbakiak zenbakiekin, letrak letrekin. Baina, kasu honetan, biderketa berrean zatiketa dugu. Beraz, zenbakiak zenbakiekin. 12 zati 3, lau. Eta
iber lau, zati iber bi nola egiten zen? Berrekizuna berdina denean, zatiketa daukagunean, zer egiten zen berretzaileekin? Biderketan gehitzen ziren, eta zatiketan kenketa, beraz, iber lau, ken bi, iber bi. Bai, zatiketa dugunean, berretzaileen arteko kenketa egiten dugu. Bai, berrekizunak berdina direnez, berretzaileen arteko kenketa. Lau, iber bi. Beste bat. 12 x ber 3, zati lau x ber bi. Vale, beste era batean, adierazita, baina azken finean, hau, zatiki hau ere, zatiketa bat adierazten du. Eta egiten da berdin, zenbakiekin. 12 zati lau, 3. Eta x ber 3, zati x ber bi, berrekizuna berdina denez, x ber, berretzaileen arteko kenketa 3. Ken bi, bat, beraz, x ber bat, edo x, baize, batekoa denean, ez da jartzen. Beraz, 3x. Beste bat. Txoin pixka bat. Honela adierazita daukagunean, hau da, daukagunean zatiki bat eta izendatzean ja letrak agertzen zaizkigunean, jakin dezazuen, honi deitzen diogu zatiki algebraikoa, bai? Da, letrez osatutako zatikiat, bai? Algebra, gogoratzen bazarete zen, letra bidezko adierazpenak, beraz, zatiki batean, daukagunean, honi deitzen diogu zatiki algebraiko, bale? Jakin dezazuen, bale. Beste hau, 24 x ber zazpi, zati 10 x ber 3. Berdin, 24 zati 10, kasu honetan, zatiketa hau ezin dugu egin. Baina bai, egin dezakeguna da, simplifikatu 24 10-en, goian eta bean adibidez zati bi egin dezakegu, beraz, 24 zati bi 12 goian eta 10 zati bi 5 bean, hau zer litzateke zatikia, 12 5-en simplifikatu dugu, zatiketa zehatza ez delako, eta x ber zazpi, zati x ber 3, berretzaileen arteko genketa, zazpi ken 3, lau, beraz, x ber lau. Eta azkenengo bat. 8 x ber lau, zati bi, x ber lau. Bale. Kasu honetan, 8 zati bi, zehatza da, lau ematen digu, orain letrak, x ber lau, zati x ber lau, lauken lau, 0. X ber 0, edo zenbaki ber 0, bat da. Beraz, ez da jartzen bai, goiko x ber lau hau, zati x ber lau, gauza bat zati, gauza berdina bat da. Ordan geratuko itxea guke lau, bider bat. Ba ez dugu jarriko, emaitza orduan, lau. Bale, eta azken honetan, adibide batzu gehiago gehituko ditut, pizkatxo bat ja komplikatuagoak, baina bueno, aurrekoa ondo ulertu behar dugu, ondorengo ja ariketa konplexu hauek ulertzen joateko, bale? Hala ere, azalduko ditut bideo honetan, bai? Adibidez, minus 3x ber bi i, bider minus bi x i ber bi. Bale, hemen ja letra gehiago, zenbakiak biderkatzen, baina berdin egingo dugu. Zenbakiekin, minus 3, kasu honetan biderkata da, dena dago biderkatzen. Minus 3, bider minus bi, 6 positibo, ze minus bider minus, plus da. Traen, xak xekin, irekin, hori bai. X ber bi, bider x, da x ber 3, bai? Berretzaileen arteko batuketa. Bi gehi bat, ze biderketa da. Eta bider i ber bi, hemen ere, i ber, berretzaileen arteko, kasu honetan, biderketa denez, berretzaileen arteko batuketa. Kasu honetan da, hau da, bat, gehi bi, 3, i ber 3. Beste bat. Minus 3 biren a ber lau, bider lau, b ber bi a. Horrela ikusita, pizkatxo bat kodeorapiatzua ematen du, baina gure prozedura berdina jarraitzen badugu, ez dago arazorik. Goazen biderkatzera. Minus 3 biren, zenbakizko zatia, bider lau. Bai, nola egiten da zatik eta zenbaki baten arteko biderketa? Berdin, goikoarekin, eta bekoarekin, eta bean ez daukanen ezer, suposatzen diogu beti dagoela batekoa, bai, lau zati bat. Bai, ordan, kasu honetan minus hau goian edo bean koka dezakegu. Goikoari jarriko diogu, ordan, minus 3 bider lau, minus 12, eta bean bi bider bat, bi, beraz, minus 12 zati bi. Gero simplifikatuko dugu urrengo pausoan. Toren letrak. A ber lau, eta hemen daukago beste bider, beste a bat, a ber bos, batzen dira berretzaileak. Eta b ber bi, bakarrik b ber bi hori daukaganez, dagoen moduan geratuko litzateke. Eta orain, esan dudan moduan, zatiki hau, simplifikatu daitekenez, simplifikatu behar dugu beti bai, minus 12 zati bi, kasu honetan, minus 6 da
eta letrasko zatia geratuko litzateke lehen geneukan moduan. Bai? Bale. Beste bat. Erdia x ber bost, zati, hiru laurden x ber bi. Kasunetan zatiketa dugu. Bale, guazen zatitzera zenbakiekin, beraz, erdia, zati, hiru laurden. Gogoratzen zarete, zatikien arteko zatiketan egiten zela biderketa gurutzatua. Hau da, zatiketa hau egiteko, egiten dugu bat bider lau goian, beraz, lau goian, eta bi bider hiru bean, 6 bean. Eta orain, letrekin, baina zatiketare. X ber bost, zati, x ber bi, zatiketa denez, berretzaien arteko kenketa. Beraz, bost ken bi, x ber hiru. Bai? Eta orain, fijatu behar gara beti, zenbakiak edo zeo zer gehiago simplifikatu daiteke, eta kasu honetan lau zati 6 simplifikatu daiteke. Goian eta bean zati bi eginez, geratuko litzai guke, goian lau zati bi, eta bean 6 zati bi, hiru. Eta letrasko zatia, ez dugu ikutu. X ber hiru. Eta azkenengo bat. Lau x ber bost, i ber hiru, guzti hori zati, bi x ber bi, i. Poliki, joango gara zatitzen. Lau zati bi, bi. Biko bat geratzen zaigu goian, bai? Edo erdian nahi badugu. Horrein, x ber bost, zati, x-ekin, ez? X ber bost, zati, x ber bi, zatiketa denez, berretzaien arteko kenketa bosken bi, x ber hiru. Eta hemen, i ber hiru, zati, i, berretzaien arteko kenketare, hiru. Ken, ez dagoen ezer, suposatzen dugu dagoela bat, hiru ken bat, i ber bi. Hau litzateke. Eta azkenengo bat, bi x ber bi, i ber hiru, zati lau x ber lau, i ber bi. Apurka. Bi zati lau, zatiketa ez da zehatza, baina bai simplifikatu daitekela. Bi zati lau, goian eta bean, zati bi egin dezake denez, geratzen zait goian bateko bat, eta bean bikoa. Bai? Orain, x ber bi, zati x ber lau, miratu ze gertatzen den. Bi, ken lau, ematen dit minus bi. Honek zesan nahi du, geratu beharrean goian geratzen direla bean bi. Zergaiti biratu, goian daukat x bider x, eta behan ditut lau, olako lau. Goiko bi joaten dira, beraz goian ez zer geratzen, eta behan ere joaten dira bi, beraz behan geratzen zaizkit bi. Bai? Horrek esan nahi du, bi ken lau x ber minus bi, adierazten duena da, behan geratzen dela x ber bi. Bai? Edo, bestera batean ulertzeko, goian bi x baditut, bai, x bider x, eta behan x ber lau, goiko bia joaten dira, behan ere joaten dira bi, simplifikatzen ari gara horrela, eta azkenean orduan behan geratzen dira bi. Eta beste honetan, i ber hiru, zati i ber bi, da i ber hiru ken bi, bat, beraz, i ber bat dela i. Goian jarriko genuke, bai? Eta orain, besterik gabe, hemen utzi dugu bateko hau biderkatzen, bat bider i, hau, joango litzateke, bai? Ez dauka zentzuri jartzea, hori ez dugu jarriko. Orduan emaitza izango litzateke, hauxe. Bueno, ikusi dugu ja, monomio eta polinomioen artean, nola eragiten den, pixkatxo bat komplikatua ematen duen arren, ikusiko duzu nola ariketak egiten ditugunean, oso errezaten.